Amaitu da bigarren B maila ere, Areto futbolean eta Lauburuk 7. postuan amaitu du denboraldia. Azkeneko partidua larun baten jokatu zuen, Aurrera de Vitoria izan zen aurkaria Belabietan eta 4-2 emaitzarekin 3 puntuak etxean geratu ziren. Partidok eman zuena eta orokorren denboraldiak eman duena komentatzeko, Unai Labaka taldeko kidea hemen dugu, ongi etorri. Txaldeon. 4-2 azkeneko partiduan esan dugu, puntuak ez ziren agian oso garrantzitsuak, baina taldeak nahi zuen ez, partidua irabaztea, denboraldia ongi amaitzea. Bai, gutzako garrantzitsua zen garaipenarekin bukatzea, batez ere 7. postuoi jokoan zeolako, behaiek de bere aukerak zeuzkaten postu hortan bukatzeko, eta lortu genuen, azkenen oizan gure helburua, ahalik eta gorago bukatzea, eta lortu du. Partiduari dagokionean, taldea galtzen hasi zen, ondoren etorri zen berdinketa, esan behar da, partidu bizia jokatu zuen dutela, partidu ikusgarria, ikuslarentzat politia ezaten den horietakoa. Bai, behaiek gu baino hobeto hasi zian partidua. Lehenengo aukerak behaienak izan zian, markagailun aurreratzea lortu zuen, da horretorri izan gure minutu hobenak lehenengo zatian. Markagailuai buelta eman genion, eta gero berriz ere behaiek aurrera juntzian da sufritza tokatutzegun. Atxeden aldia berdinketarekin junginan, baina bigarren zatia ondo hasi ginen, aurretiken jarri ginen berriz ere eta irabaztea lortu denun. Partidu irabaztea lortu zen honen ondorez esan dugu, 7. postuan amaitu du taldeak denboraldia, 43 puntu lortu ditu hortengo honetan, 13 garaipen, 4 berdinketa eta 13 porrot lortu ditu. Ze balorazio egiten duzu ez zenbaki hauekin? Taldea denboraldia oso ondo hasi zuen. Egia da, bigarren zati hasieran lesio ugari eduki genituen, juvenilak behaien aukerak eduki zituzten, oso ondo etorri zaie minutu horiek eta oso talde bezala nahiko irregularra izan gea. Bigarren zatia nahiko makala egin dugu eta olako liga batean azkenen nabaritzen da eta 7. postua, ez da bat ere gaizki denboraldia jundan bezala. 7. postuan amaitu du bai denboraldia, 25. urte hurrena zuen klubak, urte berezia, zerbait berezia egin nahi zuen, ez du lortu, beste horra ipatutako egoera hori, bigarren itzulean nahi baino puntu gutxiago lortu dira, tartean lesio asko izan dira, lesioek eragin dute hori bai, baina lesioak bakarrik eragin aldute bigarren itzuli honetan. Lehenengo zatia bukatu baino lehen, igual beste ikuspuntu bat genuen sailkapenari begira. Sinisten hasi ginen nor goiko alden egon gintezkela, baina batez ere lesioak izan dira. Ikuste gure maila ematen ez diguela utzi, jokalari guztiek ez egotea, azkenen faktura pasatzen du, baina alde positiboa ikusi beharra dago, azkenen juvenilak bere aukerak eduki dituzte, oso ondo aprobetxatu dituzte, eta etorkizunerako jokalariak aterako direla. Halaxe da bai, Arrobiak egindako lana ona da, Arrobiko taldeen emaitzak ere onak dira, juvenil asko jokatzeko aukera izan dute, etorkizunari begira, horrekin geratu beharko dugu ez, aurrera begira, gazteak hor badaudela, etorkizuna klubak baduela, nora begiratu behar da, aurrera begira? Azken finen, Ibarrako talde batentzako jokalarik lortzea zaila da, kanterako lana oso garrantzitsua da, eta oso ondo lantzen da hemen Ibarran. Orduan, aipatu duten bezala, eduki dituzten minutu horiek oso garrantzitsua dira taldearentzako, beraientzako, oso demostratu balio dutela eta leku bat edukiko duela lehenengo taldean. Hauxe da denboraldiak eman duena Laubururentzat, hauxe da larunbateko partiduak eman zuena, 7. postuan amaitu du denboraldia Lauburuk, eskerrik asko Unai hona etortzagatik, baita beste jokalari guzti ere denboraldian zehar hona etorri direlako, eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei, zuen lanagatik. It's on your face, is it on your mind? Would you care to build a house of your own?
azkenen partido importantea, temporada ondo bukatzeko eta gusta bukatzeko importantea. Eta, bueno, ikusia, gaur lesio asko kinta ginean, baina azkenen partida batea da aurrea, eta 3 puntu garrantzitsu gusta bukatzeko temporada. Azkenen denboraldia zaila izan da, lesio asko eta ukiteu, eta luze junda, baina, bueno, hemen etxean beti atatxo puntu garrantzitsuk, taulako lehenengo taldeen kontrari irabazi dugu, eta afizio eskerrak eman bertezkio, beti hemen ondialako eta beti apoiatzen. Nik uste denboraldia nahiko izan dela. Azkenean kontu neuki behar da lesio asko izan ditzeula, da temporada zaila izan dela, baina valorazio nahiko ondo. 0-tik 10 zortziko bat. Sí, siempre es importante acabar con buen sabor de boca, jugábamos en casa y ganar era importante para nosotros. Pues había gente que seguramente se despedía del equipo para el año que viene y era importante también dedicarse a ellos también un poquito, ¿no? Complicada, la palabra es complicada, pero muy contento con el trabajo de equipo, creo que hemos mejorado mucho y a seguir trabajando a cara a la próxima. Es muy difícil puntuar en una nota. Me quedo con que el esfuerzo de equipo y el trabajo ha sido un 10, eso es lo más importante.